dago ere erremediorik. Antxina, Lamagigarren mendean, Adarra mendian, deabru gerto bat bizi zen. Maritxu izeneko neska askara Andoainen bizi zen. Adarra mendian abiatu zen, loreak biltzeko asmoz. Lore bat atzean zijoanean, hautatzuk entzun zituen. Zer entzuten dudan? Ja, ni neu naiz, deabrua! Deabrua? Ez nazu, beldurtzen, nire herria! Etxaiaren babespean dago, horregatik ez ditazu minik egingo. Ezitz hori usten dezua. Orduan, deabrua Maritxu hartu eta bereko gaztelora eraman zuen. Nora eramaten nauzu? Etxaia etorriko da eta ikusiko duzu nola ateako nagoen hemendik. Oso ondo eskutatzen naiz eta oso ondo eskutatu zaitu. Andoainen, Maritxuren gurasoak kezkatuak zeuden eta etxaia jakiterakoan laguntza eskatzea erabaki zuten. Deabrua sua eta ura jartzen zuen bitartean, Maritxuk abel batzuk entzun zituen. Maritxu, non zaude? Hemen, kabazunan nago! Lasai, oraintxe noa! Deabrua Maritxu bizitatzera joan zenean galdetu zion. Zeinekin zaude hitz egiten? Ni bakarrik hitz egiten ari naiz. Eta azkenean Maritxu, deabrua eta etxaia egunak izan ziren. Ondarroko herrian bizi naiz, nire familiarekin. Orain kontatuko dizuedan istorioa, zin egiten dizuet egia dela. 19. mendean gertatu zitzaidan. Hain zuzen ere, 1816 urtean. Loreak bilatzen nengoela, erentzuge izugarria ikusi nuen. Beragotik zua botatzen zuena. Basoa erdez. Orduan ez dut egin nintzen, baina berehala oihu batzuk entzuten hasi nintzen. Lagundu! Ez erde! Nire podereak ahultzen ari zaizki! Maju, etorri! Orduan, Maju etorri zen, baina mireak ere zuen antzuta topatu zuen. Ez duzu lortuko Mari salbatzea. Mari, banoa! Maju, etorri! Banoa, ikipska! Orduan Maju ere zugura hil zuen, eta Mari salbatu zuen. Mari, ondo zaude? Bai. Eskerrik asko salbatzeagatik. Bizia salbatu didazu. Esan zuen zugarre, unibertsuaren beste aldean, esaten zuen
Ni ilargia lapurtu be, eta zua baino hobeagoa naiz. Orduan, Gaugarri konturatu zen eguzkia eta ilargia ez zeudela, eta beraien bila joan zen. Non daude eguzkia eta ilargia? Esaten du Gaugarri. Hori entzusa, Eliok erantzun zuen. Ni badakit. Antxon izan da, arroka baten atxean, nengoen belegia zorroztu. Entzun dituen zugar eta hortzi ez dago datxen. Mesedez, esan non daude. Esan errepetu zion Gaugarri. Esango dizut gauza bat truke ematen badira zuen. Esan zuen Eliok. Bale, baina zein gauzaren truke? Esan zuen Gaugarri. 5 pertsona trukez eta ez duzu esaten nik Antxon naizela. Esan zion Gaugarriari. Tori, eskatu didazula. Orain non daude? Esan zuen Gaugarri. Tori, eskatu didazula. Orain non daude? Ilargia gaubea dago. Eta eguzkia urlatan dago. Eta Gaugarri hori entzutea beraien bila joan zen. Askatu zituenean argitasun harrigarria gertatu zen mundu osoa. Oraindik existitzen zirenean, Euskal Herriko herrixka batean 3 sorgin bizi ziren. Plutonita ona zen, eta Karonia eta Aracnia berriz gaiztoa. Plutonita adar bakar bat zeukan. Adar bakar hondatu behar dugu. Esan zuen Aracnia. Bai, ondatu eta zapustuko ditugu. Erantzun zuen Karonia. Baina nola egingo dugu, hori? Ni badakit, edar bat egingo dugu. Geure poderez baliatuz. Orduan Plutonita hortik pasa zen, eta hori entzundakoan asko larritu zen. Ara, eta orain zer egingo dugu? Adar bakar. Badakit, hipnotizatuko ditu. Eta hipnotizatzen saiatu zen, baina ez zuen lortu. Plutonita guri hipnositatu inoiz ez du lortuko. Bai, Aracnia, edabea edatu behar dugu. Eta hasi ziren. Zuge pixka bat, apore baten begia, 3 edo 3 somorro, eta ur pixka bat. Listo, edabea egina dago. Eta gehiago bat zen, edabea batera. Eta basorantz abiatu ziren. Plutonita! Zer nahi duzuen? Banoa! Edari berri batek? Ekarren ditugu zuretzat. Ea gustatzen zuen. Zer gozoa! Baina
Loguria sartu zait, lotara naga. Bai, hiru zer ordu batzuk ibili ondoren aurkitu zuten adar bakarra. Adar bakar, nirikeagoa. Eta lo gelditu zen Plutonita bezala. Adar bakarrari zauri sakon bat egin zioten. Eta adarraren zati bat eraman zuten ere. Orduan, Plutonita esnatu zen. Adar bakarraren gana joan behar naiz. Adar bakar zer gertatu zaizu. Izoian zaude. Zapuztuko ditut nik ere. Eta Karonia eta Aragniaren atxerantz abiatu zen. Karonia! Aragnia! Ni naiz, Plutonita! Badakigu zuzarela, eta horrexegatik borroka egingo dugu. Eta borroka hasi zen. Zaz, zin, zu, pim, pam, dur. Garrasi egin zuten hirurak. Pun, pum, pum. Eta azkenean, Plutonita enbeste energia gastatu zuenez, hil egin zen. Adar bakarra salbatu egin zen. Plutonitaren energia egin zen. Baserri batean, neskatza bat bizi zen 10 urtekoa. Neskatzari harrigarri bat pasatu zitzaion. Gau horretan, hotza asko egiten zuen. Hainbeste hotzak, zuzko zaldia zuri gabe geratu zen. Gero, izotxoa bereko basunetik atera zen, eta bihurkatu zuen. Au, editu etorri! Inditu, etorri zen, eta hitz egiten hasi ziren. Zuzko zaldia, izoztuta dago. Bai, ha! Esan zuen gizotxoa. Farra egin zuenez, gizotxoa ibitu zehar baserretu zuen eta esan zion. Ez farrik egin, lagundu behar diogu, zuzko zaldiari. Nik ez dio lagunduko, nik nire etxera noa, bazkaltzera. Eta zuen konforma deantoi. Konko naiz nik lagunduko diot nire familia delakoa. Agur tonton apliko! Ja! Gero, ibitu zuzko zaldiaren gana joan zen. Eta mendira joan ziren. Hitz egiten hasi ziren. Begira,
hor baserri bat dago. Seguru sua piztuta dago. Bai, goazen barrura, horrela berotuko naiz eta berriro sua edukiko dut. Tok, deitu zuten agian. Zein da? Zu eta zurko zatia gara. Ze beldurra, ez zarete sartuko. Bai, mesedez, guk ona garela. Eta orduan pasatzen utzi zien. Sartu. Horrela lagunak izan ziren betirako. Eta zuzko zaldia suaren kin berotu zen eta bere arazoa konpondu zen. Oñatiko kondaria. Orain dela 1000 urte, gaizto bat zegoen Euskal Herrian. Oñati nahi zuzen ere. Gaizto honek Akerbetx izena zuen, eta Euskal Herriak bere menpe zuen. Oñati herria izan ezik. Bere irudia ibaian ikusita esan zuen. Oñati nirea izango da, eta horrela Euskal Herri osoa nirea izango da. Horretarako lurrikara bat sortuko dut. Ja. Bitartean, Maider izeneko neska bat mendia zihoala lurrikara sortu zen. Lurrikara gelditu zenean, sakon zen zulo batean gelditu zen harrapatuta. Maider esan zuen. Lagundu, zulatetatik atera nahi dut, lagundu! Bere behar zuria entzun ziren. Lagunduko dizut! Behar zuria Maider zegoen lekurantz alienatu eta hitz egiten hasi ziren. Akerbetx sortu du lurrikara eta enfermura bidaliko digu. Maider Akerbetx zegoen tokira joan eta esan zuen. Infernura bidaliko dizut! Ez didazu infernura bidaliko. Behor zuriak izpi bat bidali eta Akerbetxeri zauri bat egin zion bihotzean. Iztean egonean alkortu zuen. Nire bizitzaren bukaeran kamera eskatu nahi dizuet. Akerbetxek begiak itxi eta ireki zen. Orain dela mende bat, gutxi gora behera, Guiomar eta printzesa bat mendian ibiltzen zeuden. Ikusi zirenean, biak harrituta gelditu ziren, eta hau esan zuten. Nor zara zu? Eta printzesak esan zion. Ni behazango printzesa naiz, eta zu nor zara? Ni Guiomar naiz, printzesa lotaria, eta donostitik etorri naiz. Biak paseratzera joan ziren. Eta zuhaitz bateko elborrean, arte misteriotsu bat ikusi zuten. Zer da hori? Esan zuten biak harritutik. Hori arte bat da. Esan zuen amigamu batez. Zarkatu. Esan zuen berriro, eta biak sartu ziren. Non gaude? Esan zuen Guiomarrek. Niretzat zaudeten. Esan zuen amigamuna. Kanpotik txikia ematen du, baina barrutik oso handia da. Esan zuen printzesa. Amigamia kafea eman ziren, baina bakarrik printzesera zuen. Esan zuen printzesa. Eta gurera erori zen. Guiomar laguntza
Izaren bila joan zen. Herrian ez zegoen inor, eta Guiomar ez zekien zer egin. Bat-batean, Guiomar esnatu zen, eta dena ametsa zen. Gero Guiomarrek herrira joan zen, eta han printzesa ikusi zuen. Harrituta gelditu zen, eta horrela Guiomar eta printzesa amaitz batean ezagutu ziren. Han, eta ez ahaztu, ez ezagunekin ez hitz egin. Bazen zortzigarren mendean Santa Clara uhartea euskal mitologiako pertsonaiak menperatzen zutena, baina gizakiek uhartetik botatzen hasi ziren. Bakarrik herensuge bat, lami bat eta sugar geratu ziren. Bat-batean sugar eta herensugeak ideia bat izan zuten. Herensuge, ideia bururatu zait. Zer bururatu zaizu orain? Galdetu zuen herensugea. Alkatearen semea baitzea, eta horrela hemendik ez gaituzte mugituko. Bai, oso matxurkeriona sugar. Eta horrela egin zuten. Alkatearen semea Miguel baitu egin zuten. Miguelek baitzean hau esan zuen. Itxusi maltzurrak, nik esango dizuen nolakoak zarete. Zu herensuge maltzur urdina, eta zu sugar maltzur madarikatua zara. Eta Miguel burnizko kateekin lortu zuten. Miguelek oilo handia bota zuen, eta orduan lami batek entzun egin zion. Eta lamia arroketatik atera zen. Eta Miguel askatu zuen, eta hondartzara eraman zuen. Eskerrik asko. Esan zuen Miguel. Ez horregatik, asko maite zen dut. Eta lamia uhartera entzun zuen. Bazen behin, Akerzaldi, superjinetea eta Tromoidon izeneko hiru lagun. Akerzaldi, akerraren burua, zaldiaren gorputza eta atearen oinak zeuzkan. Lau esku zituen. Ezpata bat zeraman esku batean. Beste esku batean, zaku berezi bat. Beste biak utzi. Superjinetea, dragoi zaldun bat zen. Bera txikitzoa eta indartsua zen. Tromoidon, dragoiaren burua zeukan. Eskuak eta hegalak zituen. Lamiaren buztana. Esku batean ezpata zuen, eta bestean tromoi bat. Hiru lagunak Iruñean bizi ziren. Akerzaldi esan zuen. Badakizue bi monstro Euskal Herrian menperatu dutela? Noski, joaten monstruak ekarrutzera? Galdetu zuen Tromoidon. Bale, joaten gara. Esan zuen superjineteak. Eta hiruak Iruñako bidea hartu zuten. Bidean zirela entzun zuten. Lagunak harriturik geratu ziren, eta batean tartaro edo monstro batzuk ikusi zituzten. Inguraturik gaude. Gu baino bat gutxiago dira, baina oso indartsuak dira. Egin bat izue. Esan zuen
monstruoak. Akerzaldi bere ezpata atera zuen eta ere bai zakuko eskudua. Ez ba, Esan zuen Akerzaldi. Tromoidon bere itzatzarekin golpe handia eman zion monstruari. Jinetea bere dragoiarekin eta bere espatarekin golpe handia efektorik gabe eman zion. funtzionatu bezala egin behar dugu, baina ezin dugu. Esan zuen jineteak. Gure indera, golpe behar ditugu azkenerako. Esan zuen Tromoidonek. Bai, Esan zuen Akerzaldik. nik lehenengo trumoi tximista bat egingo dut. Esan zuen Tromoidon. Nik nire espataren poderea. Ere bai esan zuen Akerzaldik. Nik txikia baina indartsua naiz, eta nire dragoia ere bai. Zuzko espata erabiliko du. Tartaroak palizaz gain ihes egin zuten. Euskal Herriko herri txiki batean bizi ziren. Kondaira honen pertsonaia nagusiak hauek dira: Albora kontartsuak, Tartaro, Erensugean eta Doministika. Denak Euskal Herri bateko kartzelan zeuden, zere hainbat gaiztakeria egin zituzten. Beno, hori Albora kontartsuak izan ezik. Berak kartzelara eraman zuten pertsona bat hiltzearen errua leporatzen ziotelako. Baina hori zen egia. Tartarok zuen pertsona hori. Lau monstru horiek kartzelan zeudela gauza bat pentsatu zuten. Guazen mundura gobernatzera. Bai, guazen, baina lehenengo kartzelatik irten behar dugu. Bai, baina lehenengo kartzelatik nola irten behar dugu. Lehenengo, Erenzugea, paretarik zua botako dio, eta gerorik sartako bat emango dio. Horrekin ez bada nahikoa guztiok bultzatuko dugu pareta. Ihes egin zuten hiru monstruoek, baina Alborako indartsua ez zegoen hiru monstruoekin. Beste kartzela gogor batean zegoelako. Berak baita ere kartzelatik ihes egin zuen, baina berak ez zuen kartzelatik ihes egin mundua publikatzeko. Baizik eta bera errugabea zela probatzen zuen Zubilaga izeneko landare baten bila joan nahi zuelako. Esan behar diot, kartzelako arduradunei egia, eta horregatik joan naiz gure egitea. Landareak munduko guztiak ikusten zuen. Alborango indartsuak galdetu esan zion esateko kartzelako arduradunei egia esateko, eta hori egin zuen. Horren ondorioz, kartzelatik irteten utzi zioten. Bitartean, hirukoteak munduan nola menperatu pentsatzen ari ziren. Leheneko Donostia joango gara, hor nire amak hotzen ziralako txikitatik trastakeria egiten ditu. Bero, gauza batzuk esan zituzten, eta azkenean, orain bai, mundua menperatzera joan ziren. Alborako indartsuak hirukotearen bila joan zen. Bilaka eta bilaka ibili zen. Eta azkenean, araban aurkitu zuen. Alborako indartsuak beraien plana iesten hainbateratan saiatu zen, baina ezin zituen gelditu. Halako batean, bilaman bururatu zitzaion. Hautsi izan zen ideia. Berak, bazekien, hirukoteak mundua menperatu ez zuela, eta hori aprobetxatuz, denen nahi baitzuten mundua beraien bakarrik menperatu galdetu zien. Ea non izango zen munduko menperatzeria.
Horren ondorioz, beraien artean istilu gogorrak sortu ziren, eta beraien artean hil egin ziren. Hori, alborago indartsu